argitu dut denak gibelean ditut. Haizeak narama bere espalda hotzetan, hemen ikuspegia da hain edera, baina egun hau nerea da. Lehen errainuek bideratu naute, urari soboz denborak gogoan dauzkat. Zuen mahalkoek izozturik egun hau nerea da, azken bidaia da. La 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 la. Itxasoa, besoak zabalik, eder mugagabe ezin diot iardoki. Bidaia ederen